igual egingo duana da, 3/4 hau, nahi dut euki amanurri, orduan borratuko dut beste parte hau, eta geratuko naz bakarrik 3/4 arekin. Jarriko dut origina erdian, eta ekarriko dut munduaren erdira, con un selection to cursor. Vale. Eta hemen kokatu. Apply all trans. Vale, hor egongo da flotatzen. Me viene bien. Hostia, igual beste aldera, ez? Beste aldera. Vale. Bueno, pues hasiko gara blokautarekin. Eta blokauta egiteko, pues jarriko gara, ekarriko du kutxa bat, adibidez. Mesh cube, vale? Kuboa sortzen dau supera handia. Nahiago 10 zentimetrokoa egin, así que hemen jartzen duzu 10 zentimetro, bai? Eta orain, jartzen bagara from vistan, egingo duguna da egokitu kubo hau gure mobidara. Gogoratu hau dala, zan esaten da, blokauta dala, baina saiatuko gara blokaut fin bat izatea. Orduan, orain aktibatuko dut hau. Ai, que kaka. Vale, hemen bazaudete, bai, egotekotan irudi honetan, hemen alfarekin lan egitekotan, ikus dezakegu, plano hauek transparentatzen direla. Beste programa batzuetan funtzionatzen dago beste modu baten, pero Blender es super caprichoso. Eta, pues es caprichoso. Orduan, jartzen bagara aurrez, eta nahi badut egokitu kubo hau nere mobidara, bai? Karo, ze gertatzen da? Kubo hau badoala tapatzen irudia. Eta nik ez dut nahi tapatzea irudia. Orduan, sakatzeot Alt Z para activar el... No, marcatu, ¿cómo era esto? Este de aquí, que X-Ray Alt Z, bai, que está activatzen, por alguna razón. Bai, hemen, Alt Z aktibatzeko X-Ray, baina ez da ikusten modu honetan. Etorri bargara aurreko modura. Baina aurreko moduan, gertatuko zaizue, eukiko duzuela horrela. Bai, aktibatzen duzue X-Ray, baina ez dituzue testurak ikusten. Bai? Aktibatu behar duzue hemen, bai? Hemen, color, daukazue object attribute random texture single. Testur jarri behar duzue. Eta testur jartzen baduzue, egin dezakezue ikustea testura eta aldi berean beste mobila hau. Baina super ilun ikusten da, because no reason. Porque super ilun ikusten da. Orduan, bate topatzen dau, badau, zelan egin hau, esain iluna, eskertuko nioke. Nik ez dakit zelan hostia egin, egia esan. Naiz eta alfa aldatu hemen, aunque le ponga emission, yo que sé, nada. Super ilun ikusten da. Orain bai, egin dezakegula besoa eskutatu eta transparente danez hau, pizkatxu bat ikusten da bekoa. Ez da asko ikusten ere. Edozein beste programan, hau ikusiko zan pilo bat eta kalkatzeko erraz izango zan. Baina hemen ikusten da super ilun, ez dakizagatik. Bueno, itxiarrek topatu dau forma bat. Hemen, estudio erabili beharrean matcap jartzen badugu, ondo ikusten da! Vale? Pues hori da bilatzen duguna, porque orain, modelatu dezakegu, gustora, eta kalkatu dezakegu gure forma. Sí, pero no la viendo su transparente, es que no se ve transparente. Transparente Alt Z. Alt Z, edo bestela hemen goian, sakatuta. Vale? Orduan, bastante caprichoso, osea, egon bazarete, bigarren zirkulitoan, etorri bazarete ona, sakatu behar duzue textur, X-Ray, mantendu zakezu hau pitxiago edo gehiago, Alt Z sakatu, claro, eta textur, eta matcap edo flat, hobeto matcap, más que flat. Vale, hostias, aurrera. A ver, extrude bat egingo dugu hemen orain, eta egokituko dugu empuñadura hau gure modelura. Bai? Egingo dugu gutxi gora bera empuñaduraren forma, hortarako egingo ditut extrude ezberdinak, bai? Euki arte nere empuñadura alik eta hoberen definituta. Gogoratu, hau pistola bat da, hau ez da zeozer organikoa, orduan. Hemen importantea da, gauzak
bastante garbi egotea. Vale, orduan, egin goten empuñadura, nik uste dut horrelako zehozer. Osea, atzeran nio doa. Osea, badoa ona pizkatxu bat, orduan egin got horrela beste estrude bat. Eta ona dator. Vale. Gutxi gora bera hau egin dut. Bakarrik alboz ikusita, vale? Orain, hasi beharko gara egokitzen gauzak. Vale? Ui, ¿qué le pasa? Front, hemen. Zentsu gauzak egokituko ditugu? Ba, lehenengo alineazioak, bale? Alineazioak direzela, hartzea beko puntu hauek adibidez, eta eskalatzea danak eskala en Z0, alineata egoteko, bai? SZ0. Hemen goian igual, SZ0. Beste guztia ez da importante ere. Vale. Ze gehiago ingo dugu hemen? Pues bueno, igual hemen a ver, blockout moduan ondo, pero beko parte hau, ikusten ari naz hemen, beko parte hau, ba, aparteko pieza badala, ez? Aparteko pieza badala. Igual interesantea da, ingo dugu beste modu baten. Igual hau alineatuko dut honekin, oza, hau bekoa separatuko dut, bekoa, nik uste dut. Vale, hau alineatuko ditut bi hauek, porque hau ikusten da marra zuzen bat dala, orduan bi hauek SZ0, vale, alineatuko ditut. Holako zehozer, hau atzera jungo da. Eta esatuko naz topaten hemen, ez que es rara, Hau ez deko zentsurik, ia batek egin dau, eta ez deko zentsurik. Porque hau super zabala da, eta de repente super... Está raro, hemen inventatuko dugu zehozer. Vale, hau aparte ingo dugu. Baina aparte egiteko beharko dugu kentzea zati bat. Vale, no problema. Vale, hemen parte hau ona dator. Zuek uste duzue topologia hau ona dala atzera joateko? Ez da oso ona, ez da? Ez litzateke hobeagoa izango topologia hau horrela joango bazan? Osea, joango bazan horrela, eta marraztuko dizuet. Olantxe. Bai? A favor, ez? Bai? Horrela joango bazan, hobeagoa izango litzateke. Pues vamos a ver, lortzen dugun hori egitea. Egingo dut urrengoa hemen. Borratuko dut dana plano hau ezik, eta hemen egingo ditugu aldaketak. Osa, borratuko dut hau dana. Vale? Alboz jarriko naz, bai? Orain ez deko volumenik. Eta hemen mosketak egingo dugu. Karekin, hemendiko na. Karekin, hemendiko na. Eta karekin berantza. Vale. Horrela, honek permititzen dit triangelu hau bihurtzea karekin karratu bat, eta ingo duana da hau olantxe egin. Bai? Bilatzen dudana da hau joatea, hau borratuko dut, disolve egingo diot. Bilatzen duena da kurbatura hau ondo definitzea. Ea errepikatu dezakedan? Vale, itxaran, segundu bat. Hau da bilatzen duguna, ez? Zegin dut nik? Control Z pillo. Hartu dut K, mosketak egitekoa, aurreko biztan, ez jarri perspektiban, aurreko biztan, eta egin dut ibilbide bat, kaminito bat, hau. Osa, nire interesatzen zaidana da, ibilbide hau. Mosketak egin ditut, ibilbide hau egiteko. Ya llegaremos abajo. Engo nada, bai. Eta hemen mosketa bat egingo, hemendik ona. Bai? Eta borratuko dugu hau. X disolve. Vale? Eta, bueno, bilatzen duguna hemen da ibilbide hau ondo markatzea. Osea, marka hau. Bai? Ez, errazago da, handerrek egiten dauen moduan. Cada uno tiene culo y opinión. Y es que si estamos con todos los culos y todas las opiniones, no acabamos nunca. Venga, va. S, X, 0. Eta hau kokatuko dugu hemen. Bai, alineatuko dot hau eta hau. Hori alineatuta zegoen. Vale, orduan. Hemen dikan interesatzen zait mostea parte hau, ez?
zein ibilbide litzateke hemen interesantena hau egiteko. Pues urreko ibilbidea, ez? Osa, nik egingo nuke horrelako zeo zer. Bai? Horrelako zeo zer. Nik uste dut ibilbide honek lagunduko duela bastante, ez? Zer nik uste dut zuen. Horrelako, bai, hemen karratua daukagu, goratu. Karratua, dana karratuak, baina ibilbidetsu hau bilatzen dugu, bale? Orduan, bueno, borratuko dut hemen daukaguna, eta zertuko dugu hau egiten, ozta bere karekin. Bale? Karekin. Hartuko dut K, de kilo, eta hemen egingo dut horrela, klik, klak. Baina zer gertatzen da karekin? Niko egiterakoan hemen, klik bat, no, egiten da, behintzen da. Depende zein programan ez dugu egiten. Hastea arista baten eta amaitza arista berberean, por ejemplo, mailan, se vuelve loco. Orduan, hemen jarrituko ibilbidetsua egiten. A ver, hemendikona, eta hemendikona. Por ejemplo, hemendikona, vale? Egin dut ibilbide hau. Orain, saiatuko naz ibilbide hau izatea, hemen daukan lodiera izatea konstante, beti lodiera berbera izatea, bai? Hemen mosketa bat. Ahojo egiten ari naiz, Ez da ideariko berena, pero... Vale? Eta hemendik ona, eta hau hemendik ona. Más o menos, hortxe haukat. Vale? Hau da bilatzen duzuen forma. Vale? No va a salir exacto, láser. Ui, disolbez, porratuko tortegi hau. Eta badukagu forma bat gutxi gora bera, horko mobidarena. Vale? Bueno. Orduan. Orain. Hau jitziko dut. Orain interesatzen zaidana da, pues ez eukitzea engonik, ezta? Lehenago hitz egin dugu engoni buruz. Interesatzen zait engonik ez izatea. Orduan, engonik ez izateko, bueno, simplifikatuko dut hau, osea, zuzenduko dut hau. Hau hemendikona, igual... Gitanada, ¿cómo que gitanada? Oye, respeto, No, a ver, en plan, las líneas que has hecho antes de estas que estás haciendo ahora, porque has hecho ir un doble, eso es. Hostia, ¿esta mierda? Esto se me ha pasado. Por borratzen dut. Uy. Bai, hemen kagada bat egin dut. Hau konponduko dut, sin más. Estrude bat egin. Hauek biak mergeatu. Eta hauek biak mergeatu, y a correr. Hau alineatu. S, Z0. Bai, ez naz konturatu akatz hori izan dudala. Bueno, pues ya está konponduta. Bilatzen duzuen geometria horrelako zeo zer da, bale? Orain, hemendikona K. Eta hemendikona K. Nire kasuan alineatuko ditut hauek bai. S, Z0. Eta hauek bai. S, X0. Bai? Eta hor dakat gutxi gora bera, nire geometria más o menos ondo. Igual hemendikona ere egin behar dut. Vale? Hemen engona daukat, badakit engona daukat dela. Vale? Baina, bueno, badaukat geometria bat gutxi gora bera, que puede cumplir, bai? Orduan, zer egin behar dut orain honekin? Beko partea aparte egingo dugu, eta ja fusionatuko dugu geroago, puede ser? Puede ser, no lo veo. Beko partea komplikatua da, Bai, fusionatuko dugu gero. Kenduko dut hau, eske simplifikatzearren. Hauek separatuko ditut. Zeran separatzen zan? P-rekin. P de Pamplona, selection. Eta badaukat, alde hauek ontatik, hau. Beste aldetik, hau. Kasu honetan, eman behar diot lodiera, ez? Lodiera monaldi hau, edo solidify batekin, edo estrude batekin. Nik egin gaut estrude batekin. Hartuko ditut puntu hauek, osea, aurpegi hauek, eta estruituko ditut erdira.
bai? Eta hemen beti sortzen dau, beste pareta bat, hori borratuko dut. Suprimir faces. Bai? Badaukagu, ez? Bai, danok egin duzue hori? Vale, orain, ze interesatzen zaigu egitea hemen? Pues, joder, mirror bat, ez? Hartuko dut hau, aplikatuko diozkio transformazioak, por si acaso. Apply all transforms. Eta mirror bat jarriko diot. No, materiala ez, mirror, ander. Generate mirror. Nere kasuan mirror i ardatzean izan behar du, Bai? X ardatzean aterreko zaizue por defecto, zuek nahi duzue i ardatzean. Para tener la cacha del otro lado. Eta simetriko izateko, bai? Orain hemen egiten dituan aldaketa guztiak, simetrikoak izango dira, orduan. Egingo dana da, ekarri, puntu hauek, gogoratu clipping jarri behar dela, eta erdira. Horrela, ja badakit erdian dagoela. Vale. Zelan ikusten duzu emango hau, hartzeko? Erraza, komplikatua... Bueno, no tiene un bevel, pero aparte, gordo. Bai, bastante gordo. Orduan, ikusten baut aurretik, jartzen baut left, kasu honetan, bastante potoloa da. Orduan, hartuko ditut puntuak, karriko ditut beko potolotasuna bete arte, eta goiko potolotasun hau, gehiagizkoa da. Egin dezakegu edo hartu hau eta mugidu hacia ojimetro, edo latiz batekin. Egingo dugu ojimetro, pero si no es da algo. Left eta ojimetrora egingot hau. Vale? Orain daukat pieza hau, bai? Ez daukana bebelik, no sé qué, vale, muy bien. Baina, bueno, daukagu pieza hau. Vale. Baina, pieza hau biribila da, ez? Hemendik biribila izan behar du. Bai? Orduan, egingo duguna da, hartu hemendik, eta hemendik, bueno, hartuko dugu hemendik bakarrik, parte hau, barrukoa ez. Eta parte hau, vale, bi parte hauek hartuko ditugu, eta egingo diogu control B. Eta nire dut bastante ireki. Olako zeo zer. Baina mongo diot gurbiltzoari eta egingo diot lau marra. Betxu zelan hemen joditu zaidan, vale? Baina ez naiz kezkatuko, gero hori konponduko dugu. Lehenengo egin, borobiltasun egokia izatea. Hortik ondo. Vale? Bai? Eta orain apurtu zaidana, egingo dana da hartu etz hau, apurtu zaidana, hau eta hau ere, eta egingo dut GG. GG, ai, bakarrik uste ditu orraino, makauen zotz. Ba, egingo dut mugitzea, a mano, baino ardatz bakar baten, bakarrik Xen egingo dut zentzu honetan. Eta gero hartuko ditut goikoak eta in. Vale, ez dut nahi mugitzea, zetan, ez dut nahi mugitzea in. Vale? Horrela egingo dut. Bai? Beti ardatz bakar baten ez egoteko arazorik gero. Vale? Hauek ere mugituko ditut. Vale? Eta hemen behan, zozera erraro dago ere bai. Hartu dut puntu hori, ez bai hartzen, pues hartzen dut zera guztia. Egitot GG. Hortxe. Eta hau GG. Orain GG, alba dozue erabili beti GG, vale? Porque jungo da normalatik bidaiatzen. Orduan dano daukazue olako pieza bat, ez? Egingo diot automatic smooth. Hortxe. Vale, hau egin dugula. Igual interesatzen zaite hemen beste bebeltxu bat egitea. Lo que pasa es que ya ikusten ari naz hemen arazoak, ez? Adibidez, detektatut hau. Joder, hemen. Hemen daukadala hau montatuta. Pues, joder, pues mogituko pizkatxu bat, doble G, eta ez da dila montatuta egon, ez? GG, erantza, holantxe. Ba, hau GG. Eta hemen interesatzen zait orain, hori, bebeltxu bat izatea albo ontatik. Ez naz kaskatuko larregi engonekin orain, bale? Hartuko hau, eta hau, eta saiatuko naz kontrol B egiten. Ez du ondo egiten, ikusten?
ez du ondo egiten, ¿vale? ¿Se gertatu leike hemen? Pues no sé, vamos a probar. Un apply all transforms, a ver si es, que no creo. Egiten dut txartu bai, posiblemente sea lehengon, Bueno, pues engona bada. Voy a probar lo cutre. Egitea hemen triangulate bat, a ver horrek laguntzen badau. Voy a probar. Ez, lasek. Hemen egiten dut hau eta arazoak ditut horrekin, vale? Orduan, zein got, marrak bota erdira. Vale, botako ditut marrak hemendik ara. Mirrorra daukadan ez, errespetatuko dit. Seguramente beko azkenengoa egin barko dut gorantza. Osa, egin barko dut horrela. Bai? A ver nora datorren, vale, me vale. Vamos a ver zelan egiten dauen orain bebeltxua. Fijatu ondo geometrian, a ver, se pinta de con. Control B. A ver, hau gertatzen bazaizue, begiratuko dugu hemen, aber badaukagun aukeraren bat, hau konpontzeko, lamp overlap, por ejemplo, podemos activar shapes, hau del width, hau ez du esetako balio, putada bat da, gertatzen danean hau, a ver, atxera ingo dugu. Egingo dugu horrela, eta gero hau moldatuko dugu eskuz, erabilita GG. GG, ona, GG, ona, GG. Vale, hor konpontzen dugu pizkatxu bat. Hemen gakoa da, orain, honi aplikatzen badiogu subdivision bat ze gertatuko da. Aparte que jodituko da betik, oza hori badakit, oza jarriko dut hemen arista soporte bat por si acaso. Nik subdivision bat sartzen badiot honi ze gertatzen da. Va a haber un montón de liadas. Baina fijatuko naz gehien bat parte honetan. Gutxi gora bera ondo aguantatzen du. Vale, gutxi gora bera aguantatzen du ondo. Beharko ditu aristas de soporte eta konpontzean menditugun arazoak. Eta hori, pero bueno, gutxi gora bera aguantatzen da bueno. Hemen arista soporte batekin hori ja ez da ikusten hainbeste, Pero bueno, vale, pues aguantatzen da ondo subdivisiona. Hori da jakin behar duguna. Vale, pues onaino heldu gara, vale? Niretzako, adibidez hau, fijatzen bazarete, behar du mugitzea pizkatxu bat eskerretara. GG ingo diot, hortxe, bai? Orain, hobeto ikusten dut. Egin behar dugu gauza berbera hemen, vale? Hortarako, badakizue, mosketak egin, hemen dikona, por ejemplo, hemen dikona, eta hemen dikona. Amaituko dut bideoa gaintze, eta lagunduko zaituztet dudekin, zarantzekin. Hau orain bebela ingo diot. Claro, hemen dator beste arazotxu bat. Behar dugula bebela ere goitik. Eta hemendik. Igual, lehenengo konpondu behar dut hemengoa, eta gero behar dut bebel guztia. Os konponduko dut hau. Hemen dikona ingo diot mosketa bat. Hemen dikona beste mosketa bat. Vaya lío. Porque eramaten badut ona. Puta mierda. Vale. Honek arazoak emongo ditu. Egingo dana, ekarriko dut agona erdira, y me voy a olvidar. Vale? Gero konponduko dugu. Gogoratu hau altakoa izango dala, eta egingo ditugu alditugun truko guztiak, eta mierda guztiak. Orduan, hartuko dut hau orain, eta biratuko dut ber bebela ondo egiten didan. Posiblemente ez, Apply all trans gogoratu, Eta orain bebela hemen blokeatzen zait ikusten. Hor blokeatzen zait bebela. Hori da pizkat putada, Pizkat putada. Zen nahi dut bebel potologoa egin parte batzuetan. Baina hemen klanpean zait bebela.
Hau aldenduko dut. A ber, horrela iten dian hobeto. Jo, hemen joditzen da, ez? Clamp overlap, kenduko diot. Eta aldat, joder, me liau. Control B. Gustatuko litzaiake horrelako bebel bat. Baino apurtzen da. Bueno, konponduko dut eskuz, bale? GG. Beti GG erabilita, bale? Doble G. Uf, zeitxusi egin dagoen hemen. Ai ba dios. Hau oso arraro da. Ez. A ber, kenduko dute bebela, Zea raro egin dagoen. Buah, egiten dau super txarto hemen bebela. Pero esto ¿qué es? Es por el shape. Ah, shape neuka txarto, 0,5 izan behar du, joder. Vale, hortzen nahi dut bebela, vale. Eta konpontuko dut hemen sortu dan mierda hau. Doble G. Eta mugiriko berena egiteko hau, Baina hor funtzionatzen da gutxi gora bera. Parte hau super txarto dago. Vale, hor aguantatzen dago. Vale, a ber, zelan aguantatzen dago subdivision batekin. Aguanta. Vale, aguantatzen dago bastante ondo. Hemen, arista soporte behar du? No sé, poco raro. Vale, orduan hau da bilatzen dugun pieza. Gutxi gora bera. Vale, pieza orokorra. Vale, salgatuko dut eta salgatuko dut bidea.